Agian oharkabean pasatu zaizkizun apirileko 5 albiste on. Bat, mugarri historikoa energia berriztagarrietan. Lehen aldiz, 100 urte baino gehiagoan berriztagarriek ikatzari aurre hartu diote elektrizitate ekoizpenean munduan. Ikatz gutxiago, aire garbiagoa. Gidoi aldaketa ederra. Bi, magiluzetak kristalesko sabaia hautsi du. Lehen emakumea da Europako liga handietan gizonezkoen futbol talde profesional bat zuzentzen. Erreferente berri bat da belaunaldi oso batentzat. 3. Zientziak aholku erraz eta erabilgarriak ekarri ditu. Bi ikerketaren arabera, etxean kozinatzeak memoria zaintzen laguntzen du, beraz, kroketak egiten zure osasuna babes dezakezu. Eta kalean gehiago egoteak adingabeen miopia arriskua nabarmen murrizten du. Beraz, pantaila gutxiago eta parke gehiago. 4. 10 emakume afganiar Euskadira iritsi dira euren ikasketekin amaitzeko Afganistandik ihes egin ondoren. Talentua babestea eta askatasunari atea irekitzea da hori. 5. Ikertzaileek bateriak eta plastikoak berrerabili dituzte energia garbia, hidrogenoa ekoizteko. Bai, hala da, zaborra energia bihurtu dute. Eta ustekabeko beste bi, baina hauek oso ezagunak dira. Donostiatik ilargira Reala txapeldun. Eta Artemisek historia egin du. Aurrera pausoak eman baititu gizakia ilargira itzultzeko bidean. Batzuek zerua ukitu dute, besteak zuzenean joan dira. Hilabete honetan ere kontatzeko moduko gauzak gertatu dira.